Ariketa honetan eskatzen digute zirkuito honen irteerako tensioaren denbora evoluzioa marraztea. Sarrerak direlarik. Mutur honen balioa -1 voltio finkoak, sarrera inbertsorearena, eta sarrera ez inbertsorearen seinale alterno bat daukagu 15 voltioko amplitudekoa, eta kilohertzio batekoa. Hemen ikusi beharko duzuen lehendabiziko gauza da, berrelikadura negatiborik ez daukagula. Beraz, kasu honetan, ondorio garrantzitsuna da, zirkuito labur virtuala ez daukagula. Berrelikaduraren negatiboaren ondorioa da zirkuito labur virtuala. Ez dela honen ezaugarri bat. Hori gogoratzazu, Hemen izan dezakegu -1 voltio, ikusten duzuen bezala, eta hemen, hau maximoa denean, 15. Edo minimoa denean, -15. Tensio, bi muturren hauen tensioak ezberdinak izan daitezke. Orain ez dira berdinak. Eta egoera hauetan operazionalak funtzionatzen du konparadore bat bezala. Konparatzen ari da denbora guztian bere sarreren arteko tensio diferentzia. Mutur honen tensioa hau baino altuagoa baldin bada, tensio diferentzia positiboa da, irabazpen hau infinitoa da, beraz irteeran izango genuke plus infinito voltio teorikoak. Baina egoera praktikoan hemen izan behar dugu irterako tensio positibo maksimoa. Aldiz, mutur honen tensioa hau baino altuagoa baldin bada, tensio diferentzia negatiboa, hori bider honen irabazpena, hemen teorikoki izan beharko genuke minus infinito voltio. Egoera praktikoan, irterako tensio negatibo altuena. Hori gogoratzen baduzue teoriatik, hor laxe irudikatzen dugu. Hemen irudikatzen dugu operazionalaren VO tensioa, eta hemen VE, ia orain, hemen VO. Eta hemen, bere muturren arteko tensio diferentzia, hau da, V plus, ken V minus, irudikatzen badugu, hau VD, deitu dugu. Hau segertatu behar da, V plus, V minus baino altuagoa denean, hemen egongo ginen, alde positibo honetan, esan dugu, irabazpena infinito denez, edo zein, hau baldin bada 1,01, eta hau bat. Edo zein momentuan, hau altuago baldin bada, bider infinito hemen izan behar dugu, irterako tensio positibo maksimo altuena. Badakizulako operazionalak elikatuta daudela. Alde batetik jartzen dio tensio positibo bat, adibidez minus plus 15, ariketa honetan, 12 eta 20 arteko tensio bat dira tipikoak. Eta bestaldetik beste tensio simetriko negatibo balio berdinekoa, baina negatiboa. Orduen, hau altuago baldin bada, irteeran izan behar dugu plus 15 inguruko tensio bat. Hau badakizu zirkuitu bat dela, eta hor barneko osagaiak dituzten beraien tarteak direla eta hemen irteeran izan behar dugu, ez da hilegatzen 15era plus 12 izan dezakegu. Irterako azetasun tensio positibo maksimoa. Hau altuago denean. Beraz, hau baldin bada 12, V plus altuago baldin bada, operazionalak eman behar du beti 12 voltio. Bestalde, hemen baldin bagaude, V minus altuago baldin bada, mutur honen tensioa, baino altuago baldin bada, tensio diferentzia da negatiboa, bider infinito, irteran minus infinito, edo egoera praktikoan minus irterako tensio maksimoa. Izan behar dela, irterako tensio negatiboa zetasun handiena, kasu honetan minus 12 adibidez, badakizu ez dela hilegatzen inoiz elikadurara. Esan bezala, hemen baldin badaude, hau betetzen bada, mutur honen tensioa altuago baldin bada, operazionalak eman behar du, hau baldin bada minus 12, denbora guztian, eman behar ditu minus 12. Baldin badaude hemen edo hemen. Bale, hau da operazionalaren irteera. Eta hau kontuan izan da eskatzen digute, zirkuito honetan V-out denbora evoluzioa marraztea. Horde, nik egin behar dudana da, operazionala dagoen ez beti konparatzen mutur hauen arteko tensioa, egin behar dudana da, biek marraztu grafikoki, eta gero ikusi nun dagoen hau handiagoa edo hau. Bale, ja nola ateratzen zitzaidan ardatzak, hau baldin bada tensioaren ardatza, V, orokorra, hemen izan behar dugu denborarena, horlexe adibidez, eta hemen marraztu behar ditut V-in eta V-ref. Hasiko naiz V-in, ia V-in seno bat, bi periodingo ditut, gutxi gora bera, pentsa erraxa dela, ikusten, ia, eta honek jarrituko zuen horlaxe, 15 voltioko amplitudea, hemen egongo zen 15 voltio, hemen
minus amabost. Eta periodoa ere, barkatu bai, periodoaren balioak ere gustatzen zait jartzea. Hemen bi pi ft, f da 1000 herzio, kiloherzio bat, honen inbertsoa da milisegundo bat, eta ardatz honetan eskala jartzen baldin badugu milisegundotara, hemen izan behar dugu milisegundo bat, eta hemen izango genuke bigarrena. Bale, badaukagu, v-in, hemen jarriko dut, irudikatuta. Orain hemen bertan ere, irudikatu behar dut, V-ref dala minus 3 voltio. Hortarako kolore gorri hartuko dut, eta minus 3 voltio adibidez. 15, gutxi gora bera hemen. Hemen minus 3 baldin dago. V-ref mantendu behar da beti. Hemen igual zuzen bat egingo dut. Ja, zuzen bat egingo dut, monutzaino, gutxi gora bera. Geztiri gabe, kolore gorrikoa. Bale, eta hau izango zen, V-ref. V-ref. Dala, hau dala. V minus, eta V-in dala V plus. Konektatuta doleako zuzenean. Baditugu irudikatuta bi sarrera hauen tensioak. Eta orain pensatzen badegu operazionalak egiten duena, begira, V plus, V minus, hau minus dan, V plus, V minus baino altuago baldin bada, ama bizan behar dugu. Eta hori grafikokin non daukagu. Ja, V plus dela hau baino altuago den guneak hausek dira. Ja, hemendik ezkerreruntz. Hemen daukagu V plus dela V minus baino altuagoa. Ez ba, eta hemendik honutzaino ere bai. Hemendik honutzaino, hau da tarte honetan. Hemen ere bai daukagu V plus dela V minus baino altuagoa. Eta bestalde beste bi hauetan, hemen daukagu V plus, V minus baino txikiagoa da. Hau da, V minus, V plus baino altuagoa, eta hemen bai V minus, V plus baino altuagoa. Baitugu baldintzak, orduan bakoitzan, izan behar dugu irteera hau. Adibidez, eta berdea jarriko dut. Hemen txe. V plus, altuago denean, orduan irteera da 12 positibo. Azetasun tensio positibo ondiena, hemen nagola. 12, orduan, irteera tarte honetan, irteera tarte guzti honetan, izan behar da, 12 betetzen delago, hau. Bale, eta hemen berdina, hemen ere betetzen da hau, eta irteera izan behar da, azetasun 12 voltioiek, ratu guzti horretan, irabazten infinitua delako. Bestaldean, tensio altuago baldin bada, hemen adibidez minus 15 baino altuagoa da, eta tarte guzti honetan hori betetzen da, hemen baldintza hau daukagu, eta irteera izan behar da minus 12, demagun hemen dagoela, minus 12, gutxi gora bera hemen, orduan tarte guzti honetan, operazionalaren irteera izan behar da, azetasun tensio negatibo altuena. Hemen ere horrelaxe izango zen, ontzaino, eta horrelaxe nik uste dut marraztuta daukagula eskatzen ari diguten irteerako tensioa, honek jarrituko zuen periodikoki, eta hemen daukagu. Hau izango zen, berde jarriko dut, irteerako V azpio, irteerako tensio denbora evoluzioa, V out, markatu. Badoz, periodo erdia baino gehiago dago 12an, eta periodo erdia baino gutxiago dago minus 12 voltiotan. Seinale karratu bat izango zen. Badoz, aurrera.